2007an ere azkeneko bira egin eta gero zenbait gertakizun, ez? Izan ziren, horien artean lehenengoa Palestinako musikaren inguruko dokumental bat egin nahi nuela. DAM taldekoak konbidatu nituen 18ko festival baterako. Eta orduan beraiekin joan nintzen Palestinara, zenbait bidea egin nituen, pelikula orduan azkenean zuzendu nuen, aurkeztu, eta orduan pentsatzen nuen baita ere, Asthmatic Lion diskoa kaleratu nuela, igual zerbait egitea aurkezteko disko hori, urrun heldu zitzaidan Al Jazeeraren aldetikan enkargu hura, ez? Musikatzea, herrialde beretako mapa sonoro hori egitea dokumentalen bidez, eta orduan 11 dokumental egiteko aukera eman zidaten, beraz 2 urteko lan ere bai hor eman nituen, beraz gero Libanotik batez ere hori ez, handikan bueltan pentsatu nuen orduan zuloakena egitea, zuloak prestatu nuen, eta azkenean, ia justu hau dena bukatu genean, orduan data klabe bat dago, izan duzena justo nola 2007an bira bukatu genuen Donostiko aste nagusian. Eta orduan, justo aste nagusian, 10. urtemuga zen Piratakena. Orduan, 5 urte pasata gero, berriz ere elkartu ginen musikari guztiak egiteko kontzertu berezia, gainera, ez da kontzertu bat taula baten gainean, ez? Ohiko taula batean edo taula tradizional batean esango genuken bezala, baizik eta katamaran baten gainean eta desembarko pirata ateratzen zenean joateko hondartza hartzera, ez? Gainera polita zen historia hori, nik justu duela 10 urte, hasi zirenean nahi zutela, hori ez, jai herrikoiak edo jai parte hartzaileak ez da gizere, eta kantu bat egin zutela, honi parte hartu nuen kantu horretan, baina esan nien, ez, segurako lana zukatela zerbait lortzeko Donostin, ez, eta gero begira, justu, 10 urte pasata gero batean, ez dakit 5.000 persona dola, desembarkuan, sekulako jai polita, eta orduan, nolabait, ezinak inez egina esaten duguna, begira, hor parte hartu musika kanta batean, eta gero batean desembarkoan ere bai hor musika egiten. Orduan hori esaten du gakoa dela, ulertzeko aurten burutzen ari nizen bira, hor elkartu inelako musikari guztiak egiteko ensaioak, enaman 5 urte elkartu gabe ensaioak egiteko. Orduan hor esan genuen, igual datorren urtean zer moduz gabiltza denok. Orduan justo goiziditu zuen, deno posible gune igual utxune bat hartu edo zenbait hilabetekoa, azkenean 6 hilabeteko epea hartu dugu, egiteko jira bat, 5 hilabete terdikoa, baina urtarrian jasi ginela bai ensaiatzen, ez? Gero ere bai, zuloak taldearekin nola aurkezpen batzuk egin genituen eta orduan behar jotzen zuten eta nik joaten nintzen Solano eta DZ-arekin eta egiten genuen sound system bat beraiekin batera, orduan baita ere horrek pizkat niri erakutsi zidan, baita ere, ni nahi nuen egin abertzen musen den bilen ere bai, ez? Formaletikan edo ahotsa edo fizikoki ere bai, ez? Eta, animatu nintzen pilo bat, orduan urtarrian elkartu ginen banda osoa eta esan genuen goazen 2013an jira bat egitera, ez? Nere 50 urtemuga ospatzera eta gero baita ere, justo efemeride aldetikan 30 urte musika munduan, nik uste dut ez dela nola nahikoa, ez? Musika munduan eta aktivismoan, beraz, hori ere ospatzekoa dela. Alde batetikan pentsatzen nuen, ez? Segur etorriko direla berriz ere, ez? Zentsurarekin, etorriko direla berriz ere jazarpen ideologikoarekin, baina bestalde ere pentsatzen nuen, baina egoera aldatu da desente, ez? Batez ere Euskal Herrian, etaren deklarazioarekin, borroka armatuan nola baita ere bai desaktibatuta dago, ez dakit, esatenen, kapazak izango dira berriz ere ateratzen ziren argumentu berdinekin, eta esaten zituzen txorakeriak, eta egiten horrelako adierazpen ez galtzarunaren kontrako erasoak, edo aldatuko da, ez? Orduan, batean azten gara jirarekin, eta orduan, justo, zenbait programatzaileak, animatu ziren, hausartu ziren. Orduan, hausartu ziren gu programatzera, festivaletan. Hori zauren, nik uste dut aurrera egingo dugula. Baina berriz ere, ikusi dut, hori, ez? Badagoela hor, batek esan zuen bezala asociación de venganza talibán, ez de víctima del terrorismo, baizik eta hori, mendeku zaleak direla, ez? Eta orduan, berriz ere, martxan jartzen dutela, makinaria guztia, zentzurarena, berriz ere nire kontra egiteko, baina nola baita ere bai esateko, ondoan edo niri begira dagoen musikari batzu esateko, ez jarraitu bide hori bestela begira zer gertatuko den, ez? Orduan, alde batetik arazten da, iritzi publiko astintzen, alegia bate deten daukaten telebistetan, egunkarietan, gero jarraitzen dut orduan hau bete eta beste elkarte guzti hori daukatenak, eta horrekin ezin dutenean, orduan, Partido Popular berak eskatzen ditu orduan bertan bera ustean ere kontzertuak.
Orduan, Madrilen gerukan kontzertua bertan bera lortu zuten guztea. Valentzian saiatu ziren, baina orain Valentzia gauza mugitzen ari dira, eta orduan gu jotzen genuen herrian Ezkertiar udaletxea daukat, eta azken lortu genuen egitea, baina gizton presioak eta gainera eskuin muturreko mehatxuak zirela medio, orduan, ez da modua ere joateko kontzertuak egitera, baina azkena lortu genuen egitea, baina bestea bertan bera, eta orduan, batez ere nerekin eta erosoa alkoholikarekin salatu zutela. Joan zirela epaiketara, epaiketa irabazi, eta berdin duela, orduan, benetan dela oso lotxagarria da, orduan, erakusten du baita nien ikusten dut, lagungarria da beste aldetikan, erakusteko munduan zehar ze motako demokrazia den espainola. Horretarako laguntzen duela, eta nik uste dut paper hori ere bai, soportatu behar badugu, pairatu behar badugu musikari batzuek, gero baita ere, munduan zehar baita ere, nazioarte datzen dugunean ere bai, Euskal Herrian oraindikan dugun gatazka, horretarako balio badu eta balio du, horren egin ditudan elkarrizketa guztietan, zera hori Latinoamerikara, gero Estatu Batuetan egon gara, mundu osoan zehar pasatuko dela gira hau, badakitelako dagoeneko ja zensura dagoela puri-purian Estado Espainolean, hola jasazpen ideologiko hori, eta azkenean, 21. mendean badagoela inkisizio berri bat Partido Popularrak martxan daukana, ez? Beraz, haiek erakusten dute nolakoak diren. Nik uste dut horrek, beraien kontra egingo duela hemendik lasterrera. Ni gauza bat azpimarratu nahiko nuke, ez? Nik konbidatuta izan naizela beti Atortzurrokera joatea, baina justu nola neguan egiten den, eta ni normalean ez dut kontzerturik egiten neguan. Ni asmatiko kronikoa naizelako, eta horren neguan asko sufritzen dut, eta normalean negurekin ja, hori erabaki nuen neguan ez egitea kontzerturik, ez? Horren detu zidaten berriz ere, gira egiten manuen egiteko, eta zanien ezetz, neguan ez, gu egiten genura azten ginela kontzertuekin, ja, martxotikan aurrera, abuztuaren 21. Ez da horren, elkartu nintzen Atortzurrokeko batzuekin, eta torri zitzaizkidan esatea, baina ezkera aurten, 15. urte muga dela eta egin nahi dugu gainera, hori, ez, maiatzean edo ekainan edo beste data batean, eta horren, jode, apuntatu beharko zenuke. Eta horren, justu ja, hasi ginela lanean begiratzen eta datak, eta justu egoki izan zitzaigun, oso ondo, eta azkenean, begira, ekainaren azkenean batean, hor Atortzurroken egotea, gainera, berritxarrakekoekin, ez, nik uste dut dela sekulako kontzertua, ez, historiko bat, ez, festival historiko bat, Atortzurrok, eta horren, sarten nire nomortur horretan pasatzea Iruñatik, eta horren Iruñako kontzertu izatea justu Atortzurroken barruan, nik uste dut oso esanguratsua dela. Nik uste dut Euskal Herriko agenda politikan lehenengo gaia izan beharko lukela presoena. Lehen aipatu dut gainera baita ere, orain dagoen egoera ezberdin berria edo deitu nahi diogun bezala, urrats asko eman direla, keinu asko, keinu ez nolanahikoak, ez utxalak edo ez ke asko keinuak, ez benetazko keinuak egin dira, benetazko mugimenduak, benetazko pedagogia orain egiten ari da nik uste du jende guztiaren artean, badagoela esfortzu handi bat, eta bezaltik baita ere erronka handi bat baita ere errespetatzeko sufrimenduari zor diogun errespetua benetan hor barneratzeko, eta orduan presoen gaia hor dago, ez? Ni horritzen naiz, justo Belfasten izan nintzela, Irako azken presoa atera zenean, eta orduan argi dagoena da, edozein gatazkan eta bake prozesu bat aurrera eraman nahi bada, presoen gaia, refuxiatuen gaia, agendako lehenengoa izan behar dela. Are gehiago, jakin behar duguna da eta onartu behar duguna, eta gainera asumitu behar duguna, gradualki joan behar dela, eta horren lehenengo gauza, baina lehenengo gauza ezin duguna onartu eta ezin duguna gainera utzi, denbora gehiagurako, dispresioarena da. Ezin dira zigortu, ez senideak, ez lagunak. Horren lehenengo gauza da, ekartzea euskal preso guztiak Euskal Herrira. Hemengo gartzeletan, eta gero, gradualki joatea baita ere presoak askatzen edozein bake prozesuan horrela izan behar delako. Eta pausak ematen edelako horretarako, eta horren hori izan behar da. Demagun ez dakiz zenbat urte izango direla, igual Atortzurrokek beharko dituela beste igual 5 urte, bale, ados. Baina hori martxan jarri behar da eta ezin da gehiago lusatu egoera hau.